sibeotik juiten ziela. Eta sibeua emeki justuko zela gaztiak juiten bazien. Eta ordin nahi zizien trezna bat eman gazter, be sibeua interesa ditin eta gazter sibeuan egoiteko nahi kuntian emaiteko. Eta ordin sortu zizien hazia alkartia. Eta, voilà, helbuia duzu gazten hartin ez da baidatzia, algar ezagutzia, sibeuan hobek ezagutzia, eta geho hoek algarrekin projeten egiteko, be sibeuan tako, ordin gazten tako sibeuan. Hazia sortu zelaik lehen sedia izan zuzun kleja edo galta. Eta voilà, lehen ekipan nahi zizien egiazki enplegiai buz lan egin, enplegua. Eta ordin sortu zizien trezna bat, galt edo klez. Eta trezna horren bidez egiten zizugu lehenik soz biltze kampaina bat. Eta geho soz hoi edo diru hori prestatzen dizugu sibeuan entreprezak muntatu nahi zien gazter. Hoi gehoztik beti aitzina jaman dugun sedia duzu. Eta voilà, galta hoai berriz arra hartuk izan duzu Baxena Farroan eta Biarnon. Bertrezna, egiazki trezna egokia baita sibeuan edo lurraldian plantatzen dien gazten laguntzeko. Geho dila hoai bi urtze hasi dizugu sede berri bat. Sibeoko ofizioen gida. Ohartu behikia, alde batetaik gazte hanitz sibeotik juiten diela ez behitie bortzaz heben lanik atzamaiten, edo ben sailian, haitatzen behitie sail bat, lan sail bat, eta sibeuan ez lanik atzamaiten ben lan sailian. Aldiz, ohartu gututzu heben entreprezek ez diela bate aiza sibeotarik atzamaiten, ben lantegietan lanian haitzeko. Ordin alde batetik entreprezek ez dizie langileik atzamaiten, eta bestalde gaztiak juiten ez behitie heben lanik atzamaiten. Eta ordin egin izun egiazki lotua bat egin entreprezen eta gazten artin. Pentsatu dizugu behar zela jadanik gaztek orientazionia lan zentzielaik eskoletan, lurraldian ezagutza hoiek jarri. Uxio orientazionia egiten baita gazten noten abea, notak, zer maite die, bena bate galtzatu gabe sibeuan zer lan baden. Eta ordin lan bat abiatu dizugu, lehenik diagnostika baten egiteko, zer enplegu baden sibeuan. Eta geho nahi ginik ezu trezna bat egin eskoletan baliatuko duguna. Nahi ginizun ez tabaida gaialdi habo egin, ez tabaida piztu gazten artian. Ohartzen behikia guk azian badugula ez tabaida hanitz gue taldian eta oso interesgarri dela. Gazten artin ez tabaidatzia, lujaldiaz, gazteiaz, gue ginozko biziaz. Eta nahi ginizun hoi zabaltu beste gazter. Eta ordin 2016an hasi gututzu ez tabaida gaialdien antolatzen. Eta ordin lau ez tabaida gaialdi egin dizugu. Aipatzeko kanpo txarrer heben zer bat zarri egiten deiegun. Kanpo txarrak eta sibeotarrak heben untsa bizi dienez. Eta zentako nahi dugu heben egon, zer untsa da, zer mentz dugu. Voilà. Eta ordin nahi dizugu segitu hoai beti beste ez tabaida gaialdi elibaten antolatzen. Gazten problematikak ez ditxo behar maite galtu hoi. Beti hoi duzu galtua zer dien gazten problematikak. Gu uste dit, sibeun bizigien gaztik kunten giela heben bizitzez eta voilà, untsa giela eta gue logika dela ikustia nula halden hobetzen, nula beti hobeki izaten halbeita. Bena ez beti musika nahitzia, gazteak zer falta, zer mentz edo zer falta dien, beti beltz ikustia. Eta guk nahiago,
deja, untxak gututzu, untxak bizi gututzu heben, eta hartako heben egoiten gututzu. Eta gu helbuia duzu, justok ilan, be gazter jakustia zentako untxagien heben, zer maite dugun heben, eta gazter sibeuan ezagutaztia, gaiza hanitz ezpeiti ezagutzen. Azkenin, ezagutzen dit gazte zumait sibeotik juundienak, erraitez, bai, sibeua, fen, voilà, etzela maite, zahar zela, etzela deuze, eta hi handietan izigarriko bizia zela. Bena, nik erraniezun, be, jakutseko daiziet, heltu bada beste sibeo bat. Eta hor din, voilà, gugu helbuia duzu gazter ezagutaztia sibeoko abehatz tarzunako. Gazter pada ene maitia untxa edo hobeki bizitzeko. Bena, voilà, beti aitzin aitzia eta oi hustatzeko partez edo kritikatzeko partez mens dena ebe egitia. Zerbait nahi dizugu egiten dizugu.